Honea etorri naiz, egintzalean feria da, zergatik gustatzen zait, ba, nik egiten ditudan gauzak, ba, jendiari erakutsi, jendiarekin hitz egin, eta esplikatu ze teknologia ari naizen erabiltzen. Orain dela, hiru urte, bukatu dira patente batzuek. Orduan, patente hori hoieri gabe, daukagu aukera teknologia hobeto ezagutzeko eta impresora haueri bidez ba, gauzaketa egiteko. Osea, garrantzitsuena da, ni daukatela aukera buruan ditudan ideiak egiteko.